Euskaltzaleen topaguneko lehendakari bezala, EIBE elkarte sortu berriari gure ongietorria eta gure atxikimendua adierazi nahi diot. Helburuekin guztiz bat gatoz, izan ere Euskaltzaleen topagunea tokian tokiko euskara elkarteak sustatzen, indartzen eta edatzen ahalegintzen ari da azkenengo 20 urte hauetan. Alde horretatik oso interesantea iruditzen zaigu bestelako helburuak dituzten era guztietako elkarteekin gure esperientziak trukatzea eta partekatzea, helburu nagusi batekin, borondatezko lana sustatzea eta indartzea Euskal Herrian zehar. Alde horretatik, EIBE elkarte berriari bide luzea opa diogu eta gure aldetik gure aletxoa jartzen saiatuko garela bide horretan. Mila esker.